Gaurkoan Movember mugimendua izango dugu hizpide geure lehengo elkarrizketan. Azaroan zehar garatzen ari da mundu osoan eta hemen Durango Rugby Klubak darama aurrera. Iker Mendieta, DRT-ko gizarte batzordeko kidea da eta beragaz ezagutuko dugu zer moduz doan aurtengo Movember lehenik eta behin. Egunon, kaixo Iker. Egunon, Mikel. Bueno, lehengo galderaia derrigorrezkoa da. Hilabetearen erdibidea pasatxo daukagu, zer moduz dijoa aurtengo Movember? Bueno, oposik gauz, uste dugu ondo doala. Osasun egoera da oraindik bitxia, baina bueno, kanpaina aurkeztu genuenean medioetan eta erantzun polita izan zen eta ondo zabaldu zen. Gero gure asmoa edo geneukan aurtengo kamisetak eta pultserak saltzeko eta adibidez kamiseten kontuetan oso ondo goaz, lehengo egin genituen 500 kamiseta horiek saldu genituen eta orain beste azkenengo eskaeratxo batzuk izan ditugu, baina posik gauz. Esango zenuk horrela orokorrian beste urte batzuetako martxa berdintzuan? Bai, hori da. Prestatzen duguna da hori, kanpaina aurkeztu, gero zerbait garatu hilabetean zehar eta bukaeran jaitxo bat prestatu eta horrekin kanpainari bukaera ematea, pixka bat borobildu eta horretan azkenengo 2 urteetan bitxiak izaten ari dira, baina moldatzen ari gara eta uste dugu erantzuna jasotzen ari garela. Irratitik entzuten gaituztenak ez direz konturatuko, baina zeure maskarilan bibotea daramazu, bideoan ikusten ari dirazenak bai, konturatuko dirazela. Betidanik izan da, printzipioz, ez dakit esango genuke Movemberren ikurra edo, ez? Hori da, bai, ikur historikoa da, Movember mugimenduak urte batzu ditu eta ikurra hilean zehar bigotea ustearena izan da. Ikurri izateaz aparte ematen dizu aukeran, jendeak ikusten dizunean, azkenen urtetan ez dizu ikusten, baina, elkarrizketa, minutu batzeko elkarrizketa bat izatea, pixka bat azaltzeko, nondik nora, zergaitik egiten dozu, zein dan arazoa, eta hori dana orduan, kartel edo aurkezpen bat da, anuntzio txikitxo bat da, elkarrizketa, minutu bateko elkarrizketa hori izateko. Igual komeniko litzateke baita horrela testu inguruan sartzia Movember hausen, nondik datorren, zertarako egiten dan... Movember movimentua. 2003an Australia inguruan gazte kuadria baten rugbyaren inguruan mugitzen zirena, horietako bat Barrabiletako kantxerra izan zuen, besteak apoio bezala hasi ziren bigotea izten berari apoio hori emateko, eta bentsat hurbiltasun hori izateko, eta horretaz aparte hasi ziren dirua batzen investigaziorako, hau pixka bat garatzeko, orduan hortik hasi ziren kuadrillatxo txikitxo bat, $4,000 jasotzen eta horrela, eta hau bihurtu da astiro, asko rugbyaren munduak lagunduta, munduan edatu da, azkenengo urteetara fundazio oso potente bat, zenbaki oso handiekin, eta beste maila batera. Eta Durango Rugby zein momentutan sartzen da? Durango Rugby sartzen da, Durango Rugby izango zen Movember kanpaina garatzen duen 5. urtea, azkenengo 5 urteetan, hor zebiltzaten Durangon gazte batzuk haien kontu, edo autonomo hurbildu ziren pare bat rugby klubera, eta rugby kluba bere ganatu zuen kanpaina eta pixka bat indarra emon, eta azkenengo 5 urteetan kluba horretan dabil. Da bere urteko kanpaina beste ekintza batzuen artean, horreri bere indarra ematen dio. Eta goruntz doia, o beruntz hori da, doia? goruntz goaz, hasi ginen orain dela 5 urte ez genekien bez askorik nundik nora, zein izan ziteken helburuak, eta €1,000 zenbakiekin pizka bat konputatzeko eta esateko datu objektibo bat, eta pasan urtean hain bitxia izan arren, €2,600 gora lortu genituen. Mundu mailan hitz egiten ari gara, €83 milioi lortu zirela pasan urtean, baina dira horrela, ez da, klub txikitxoak egiten duten lana, estatu mailan elkarte potenteagoak dauz, diru gehiago lortzen dutena edo
edo, bueno, pues, igual medioetan daukatela beste presentzia bat, pues, enpresa oso handiak, baina adibidez, rugby klubetan, estatu mailan top gara, gara pues, klasifikazio horietan, pues, pasan urtean adibidez diru gehien lortu zuen rugby kluba. Estatu osoan, Euskadi osoan, estatu mailan, bai. Besteak, pues, egiten dituzte igual azken momentuan jaitxoren bat, edo horrelako zer, baina, karo, gure lana da, pues hori, pues, atara produkturen bat, pasan urtean musukoak saldu genituen ziren musukutik gora, eta, bueno, pues zerbait aurretik jorratzen duzu, prestatzen duzu, ondo aurkezten duzu, ezta? Ematen diozu, pues, kariño apur bat, ezta? Egiten duzu gauzak planifikatuta, eta hori azkenean, pues, herriak edo gizarteak bueltatzen dutxu, eta bueltatzen dutxu pixka bat, pues, aurkezten duzun produktuetan, eta, pues, jendeak erosten ditu, batxutan, pues, adibidez, aurtengo kamiseta, pues, batzuk erosten dute, Zaratagaz. Eta, bueno, pues ez da niretxa da oparitzeko, baina, jaro, zuek atara duzuenez, pues, erosi behar da, edo da, bueno, militantzia toketxo bat ere badauka, bai. Honek ere lana emango dut, esan dut gauza bat da, esatia, ez dakite, hilabetearen azkenengo egunean egingo dugu alako jaitzoren bat, esan duzuna, eta gainera, bueno, egin egingo duzuek, erritxe egingo dugu horri buruz, a ber, ze moduz, baina beste gauza bat da, hilabete osuan ziar... Bai, a ber, bueno, Rugby Kluba komisio desberdina ditu, bat da gizarte batzordea, eta urtean zehar jorratzen ditu gauza desberdinak, pues, pintxopoteak, edo jairen bat, edo torneotxo bat, horrelako gauza prestatzen ditu. Baina kanpaina horreri, pues, bai ematen dio, pues, denbora pixka bat, batxartxo bat txuk dauza horretik, gero, pues, hilabetean zehar, pues, bai, mugitzen garela, pues, aurten izan da, ez dakinongo pedidoa jaso, antolatu, bidali, bueno, pues, gauz hor lau bost pertsona, eta, bueno, gure artean harreman polita daukagu, edadeak oso desberdinak, baina, bueno, pues, ez beti jai giroan, baina, bueno, giro politean, pues, gauza kondo egiten dira. Hobia da, hobiak batzutan, pues, denbora kentzen dute, baina, bueno, pues, beste gauza bere ematen dituzte, orduan, ba, bueno, posik. Aipatu dugu metrika moduan neurtziarren, diruaren kontua, baina ez omen da bilatzen den gauza bakarra, edo agian ez da ere garrantzitsuena? Guretzat ez da helburu garrantzitsuena, diruak bai ematen du aukera, momentu honetan Movemberren mugitzen ditu 1000 investigazio programatik gora, baina guretzat oso garrantzitsua da bizibilizatzea, jendeak hitz egin dezala, barrabiletako eta prostatako kantzer horren inguruan, batzutan leku batzuetan tabu ere izan daiteke, orduan, bizibilizatzea, jendeak azaro hurbiltzen denean eta ikusten zaituenean bigotearekin, honek badaukate, hau da, normalizatzea edo hitz egitea zerbait hor dagoena, orduan guretzat hori oso garrantzitsua da, ez da neurgarria, bai izan alduzu sensazio, igual bigote gehiago ikusten ditut kaletik, baina bai Andramanin gaudenean hor produktua saltzen, bai hurbiltzen baten bat, eta esaten dizu, ni honetaz pasatu izan dut, eta poster naiz, gitxienez honetaz hitz egiteko aukera ematea, hori be ondo dago, guretzat garrantzitsuago da, ez da neurgarria, baina, horretan gauz, ezta? Agian sirimiri moduko baten antzerakoa da, eta agian lehengo urtietan ez da asko nabarituko, eta agian hemendik 10 urtera begiratzen dugunean atzera zaten dugu, zelan geunden duela 15 egun eta zelan gauzen oin. Bai, suposatzen dut, herrian bigotea honegatik itxi zuen lehengokoak, igual jendeak arraro begiratuko zion, baina, gero normalizatuko zan, edo zerbait, ez dakit, beste ikur batzuekin gertatuan bezala, norbaitek lazo, ez dakit zen koloreko lazoa ipintzen duenean, ez dakit zer, astiro, denborarekin, hori normalizatu egiten da, eta, sensibilizazio hori, nik uste dute ematen dala, edo, alde nenean, ez da? Vale, praktiko jarriko gera, lagundu nahi badogu, edo geure, ez dakit, apurtsoa, gehitu, zer egin dezakegu? Lagundu nahi badugu, aukera desberdinak, alegintzen gara, bakotxa beren neurrian. Movemberrek dauka web horri bat, movember.com, eta hor barruan daude taldeak gehituta orduan. Hor, Durango Rugby taldea jartzen badozu, agertzen da perfil bat, eta hor donazioak egin daitezke. Donazio horiek gainera gero desgrabatu egin aldira, rentako aitorpenean, eta hori dana, aukera bat.
Gero, aurten atara ditugu kamisetak, pultseratxo batzuk, eta saltzen ditugu adibidez tabernan egon salgai dauz, baina adibidez larun bat honetan, Andramarin egongo gara, pues, 11:00 ordu biterdietara edo, pues, horrek ere salgai. Edo zestatxo batzuk antolatu ditugu, claro, beti daukagu hor patrozinatzaile bat, adibidez daukagu saltxan, izarbide, mesoi, beti laguntzen digute zerbaitetan, orduan pues, hor zestatxo bat daukagu, tabernan, erosi aldituzu alan zenbaki batzuk, eta hor pues, sosketa baten ere sartzen zara. Hau da, aukerak badauz, edo ez dakit, norbait ikusten badu bestera batera lagundu alduela, pues, idatzi esala kluera, eta pues, aleginduko gara aurten, edo urteetarako, ideia da fantastikoren bat badauka, gu pres garatzeko. Da bai ere horrekin gauz, azkenen urteetan hor zerbait garatzen, bueno, pues astiro, ezta? Gutxi gora bera bagoaz hor gauzak egiten, ezta? Pues ez gara orain dela 5 urteko igual ez daukagu hain beste indar, baina daukagu beste ezagutzen batzuk, edo beste kontaktu batzuk, eta, bueno, pues zelan gauzak kontuz egiten diran eta gustuarekin, pues badoaz. Zapatuarena aipatu diguzu, uste dut dagoeneko eta guztiz beste egunen baten egon zariela, ez? Bai, egon ginen azaroak 6an, larun bat ere bai, eta posi, pues adibidez zauz, hori, komentatzen genduena, bi helburu desberdin, bat presentzia eta sensibilizazioa, eta nik uste kalean egotea, eta gazte batzukin, eta posan egotea presentzia, eta bueno, zerbait izauzien, eta pixka bat azaldu, eta gero bestalde, pues, hau da, dirua lortzeko programa horietan sartzeko, pues, kamisetak eta sortu, pues, adibidez, ia 40 kamiseta saldu genituen, han bertan, pultseratxo batzuk, bueno, pues, pasan urteko musuko batzuk gelditzen dira eta horrek ere pues, saltzen ari gara, bueno, pues, pixka bat hori, ezta, bi helburuekin, pues, hori. Laguntzen aldau elkarrizketa asterako orduan, segurazki imaginatzen dut orokorrean nahiko gaztiak sarietela. Bai, nik uste dut hori gazteak izatea edo normaltasunez hitz egitea zerbait hurbila, ez dakit, informal kutsu horrek ematen du aukera pues, hurbiltasun horreri, ezta? Orduan, bueno, pues, nik uste dut hori errestu egiten duela. Emakumeen kasuan, aldekote paperik jokatzeko honetan? Bai, bueno, guk kolaborazioa baditugu eta bueno, izango zen beste kanpaina batzuetan, igual beste kantxer mota batzuetakoa pues, gizonezkoak laguntzen duten bezala, pues, horretan, hau da, pues, donazioak egin daitezke, edo, bueno, pues, soporte guri batzuetan, pues, igual kartelak, kanpainako kartelak egin ditugu azkenengo urteetan, Durangoko artistak edo sortzaileak egindakoak eta gainera emakumeak izan dira pues, lagundu digutenak azkenengo 2 urteetan, orduan, bueno, pues, jendea prest dagoenean zerbait egiteko edo laguntzeko, pues, generoa argi dago ez duela garrantzirik, ez da. Aipatu dozu hasikeran zelan segurazki hilabetearen amaieran ekimenen bat, ekintzaren bat egingo zenuketela, ze izango da? Bai, gu 5 urteetan izan dugun ekintza kanpainari itxiera emateko izan da pintxopote berezi bat edo antolatzea, eta horretan pues, fotokola jarri edo bueno, pues, musika desberdinak edo bueno, gauzak egiten ahalegindu izan gara. Aurtengo prestatuta dago pues, bueno, pues, pintxopote berezi bat, pintxo desberdin bat, sosketatuko dugu egun horretan antolatzen ari garen zesta hori, produktuen zesta hori, baina adibidez egoera sanitariotan pues, honekin daukagu lotuta sugarri fanfarriarekin kalea girotzea, baina ez dakigu norarteko aukera izango dugun ikusita azkenengo zenbakiak, orduan neurriz jokatuko dugu, zentzunez eta egun batzuk falta direnean pues, hartuko dira azkenengo erabakiak eta listo. Pasan urtean ere tabernak itxi ziran azaroanen 5ean edo 6ean, pues, jaso genituen, tabernetan genituen banatuta musuko guztiak, eta kalera egiten ginen musukoak saltzera, eta bueno, pues, azkenean egoera onartzen dozu, moldatu eta alegina egin. Esan nahi dute orokorrean hilean zehar egiten den lana kontutan harturik, egitea edo ez egitearen eragina agian ez da hain handia, esan nahi dute
eragiten dau, baina, Bai. bueno, horretarako egiten da lan hilabete. Bai, pena izango zan, ospatu egiten dozu, giroa oso polita da, fotokol bat ipinten da, eta pues bueno, argazkiak ataratzen dituzu, hile horretan jorratu duzun bigote horrekin, ipintzen dira pegazko, bueno, usurrezko bigoteak eta jenteak ataratzen ditu bigote horiekin, pues giroa polita da, baina egoera da dena, eta ez dakigu, pues hori da, torren ostegunean zelan izango da, orduan, pues bueno, erabaki hartuko da sentxunez, klubak ere badauka pues arlo sanitarioan hor komisio bat, orduan pues suposatzen dut denon artean hartuko dugu erabakia eta egingo da pues aldana. Eta begiratuko dugu aurrera, eta listo. Eta guztiz be, kamisetaren bat, edo musukoren bat, edo pultseraren bat nahi da benak, oraindik aukerak eta egunak ditxo. Hori da, izango de, pues, tabernan ordutegian beti dago zabalik, gero larun bat honetan pues Andramarien egongo gara, eta 25ean, ostegun horretan, pues han egongo gara dagokien neurriekin, eta bueno, pues azkenengo produktuak salduko dira, bai. Pendiente egongo gara, ze moduz amaitzen den kanpaina. Etorriko direnak ongietorriak izango dira, neurriak eta betetzen, sentsунaz jokatzen, eta listo. Iker Mendieta, Durango Rugby taldeko gizarte batzordeko kidea, mila esker jugaz izatearren, eta horrengor arte, agur. Mila esker zuei, hau erakusteagatik. Eskerrik asko, agur. Agur.